prekaritatearen kalteak baditu oroak, baina ez bakarrik artean, arlo guzietan, laborantzan gauza berdin aditaike. Baditu eragin hainitz. Izaiten aldu bat positiboa dena, da jendeak gauza askorekin bere imaginazioa garatzea. Albide gutxi, beraz imaginazio asko. Hori da teorian posible den zerbait. Praktikan sortzen duena asko da konkretuki ensaioak edo errepikak. Txikiak dira, egiten dira asko meseletik, hartzen dute lan egiten dute ostegun arratsale batez hor, asteen goiz batez hor, eta gero lan egiten dute asteburutan aktoreak bizi ahal izaiteko eta bar. Eta orduan beti ibiltzen dira hola, bi gauzen artean ez duena emaiten denbora bat, zeren artea artisau lan bat da. Egin, berriz egin, berriz egin, berriz egin, aldatu, muitu, bizi. Eta antzerkian, hortik pasatzen dira stratosferak bezala, bat bestean gainetik pausatzen direnak, eta errautsa bezala pausatzen eta berda utzi denbora bat, gauzak ontzeko. Bizi da, zerbait oso auskorra, bizia eta alkimia zerbait kimika baino gehiago. Orduan, egiten duena da, ensaio gutxi. Beraz, ez du ematen denbora, gauza ezberdinak eta kontraesanak garatzeko obra batean. Emaiten da ideia bat, eta ikusten da jende askok, antzesten dute, hoien ideia. Han nahi genuen egin, eta hau egiten dugu. Baina ez dira galdu bidean. Eta oso importantea da, bidean galtzea. Nahi badugu zerbait aurkitu, bergera galdu. Hori da, bizian zehar gertatzen dena. Eta ez dugu emaiten aukera, artistei, galtzeko bidean, aurkitzeko beste zerbait, aurkitzeko horien fondoan nahi dutena. Hori da bat. Hori izaiten da, bestenez, saiatzea egitea zerbait komertziala. Zerbait komertziala, eta funtzionatzen dena, eta askotan ulertzena komertziala epelduratik. Egiten da zerbait ez sobera hola, piskatori eta piskatori, oso epela. Arte epela, gizarte epela. Oso simplea. Eta horrek egiten duena ere oso simpliki, euskal produktuak, beraz, euskal antzerkiaren produktuak, kalitatez edo indarrez txikitzen dira. Profesionaletan diot, zeren amatoretan beste zerbait da. Jausten dira. Eta bada oferta bat, frantsesa, edo espainola, nahiz eta Espainian ez den prekaritate asko bada Espainiar artean oroak. Bazeiten du jendeak aukeratzen badu ez ditu 10 ateraldi egiten urtean. Egiten ditu 3, 4, 5 antzerkira jaranik asko da. Badu aukera bat zerbait oso landua, egin duena itzuli asko, publizitate asko egiten duena, ikusten da jantzietan, ikusten da irudian landua dela, edo zerbait pixkat xumea. Ordan edo joango da pixkat xumea ikustera zeren militantzia, zeren ongira euskaraz ikustea, zeren aurrek ikusi behar dute, zeren. Baina gehiengoak iten dute frantseseruntz. Iparaldean eta pentsatzen dut hegoaldean gauza berdina dela. Eta horren ondorioa, jendeak dituen modeloak, horien ondoezak adierazteko, horien maitasunak, horien kexadurak adierazteko, egiten dute erderaz, espainolez edo frantsesez. Hori da ondorioa, oso zehatza. Zeren modeloak, ikusi dituzten modeloak, antzerkiak edo zineak, edo literaturak, edo musikak, edo antzak sortzen ditu modeloak. Nire kezkak, ondoezak, pozak, kexadurak adierazteko modelo bat, 2, 3, 10. Eta horrekin eraikitzen naiz. Zeren horrek emaiten posibilitatea nire familia txikitik, nukleotik, aita eta ama, eta anai arrebak, hortik pixkat ateratuz, hortik eraikitzen ditut beste modeloak. Eta eraikitzen ditugu kolektiboki.
orduan, duan eragina, bilakatzen gira, elbarritu kulturalak. Euskaraz, mintzatzen gira, baina amesten dugu frantsesez edo espainolez. Terribila da. Hori terribila da.